Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, gaur irailak 25 asteazkena da eta gaurko egunerako bi elkarrizketa ditugu programatuta. Alde batetik Txuri Oio etorriko da, antropologian markatu doktore da eta udako Euskal Unibertsitateko ikastaro bati buruz hitz egitera dator, eta bestalde Olaia Ardanaz etorriko da, autokontsumo energetikoari buruzko antrotu diren hitzaldi buruz hitz egitera. Baina gu beti bezala has gaitezen gaurko eguneko edukiekin. Goazen gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. Gaurko egunean, irailak 25ean, 1897 urtean, William Faulkner, estatubatuar idazle eta poeta, 1949ean Nobel saria irabaziko zuena jaio egin zen. Bestalde, hamarkada batzuk geroago, 1951ean Mark Hamill, aktore eta ahots aktore ospetsua, Oaklanden, Kalifornian jaio egin zen. Goazen orain aste honetarako programazioa aztertzera eta horretarako agenda errepasatuko dugu. Gaurko egunean, goizeko 9:00 arratsaldeko 9:00 arte komikiaren 10. azokaren erakusketa egonen da Kondestable jauregian eta sarrera libre izango da. Gaurko egunean ere, arratsaldeko 7:00 5. Desefonke ralia argazkigintza telerra egonen da Uda Parkeko jauregitxoan burlatan. Sarrera libre izango da. Ostiralean berriz, eguerdiko 12:00 jaurtiko den txupinazoarekin Aldapako San Fermin edo San Fermin txikitoko jaiei hasiera emanen zaie Aldapako San Fermin elizatik. Ostiralean ere, geltokin Ener Zinema gure lurra gure etorkizuna zinema jaialdiaren edizio berri bat ospatuko da gaueko 9:00 eta sarrera libre izanen da. Ostiralean ere, Burratako kulturetxean Burla Rock 9. edizioa rock jaialdia egonen da YNT rock bandarekin. Gaueko 9:00 izanen da eta sarrerak 29 euro kostatuko ditu. Gaurko eguneko irailak 25eko komunikabideen azal nagusiak aztertuko ditugu oraingo honetan. Diario de Navarraren azala aztertuko dugu lehenik eta behin, Auzitegi Gorenak Franco lurpetik ateratzea eta Almudenan ez ehortzea babestu duela azaltzen du egunkariak bere titular nagusian. Alboko albistean, hildako bat egonda oliten bere traktoreak kamioi batekin talka egin ondoren. Argazki nagusian berriz, Leitzan Berio Guardia Zibilari eginiko omenaldiaren irudia ageri da non honen alargunak txibiteri ez zion agurrik egin. Beste albistetan, Osasunak gaur Bernabeun jokatuko du eta azkenik libre utzi dute ziun dagoen iruindar baten erasotzailea. Diario de Noticiaseko azalarekin jarrituko dugu, Gorenak Franco genozida lurpetik ateratzea bermatu du bere heriotzetik 54 urte ondoren. Titular honekin ireki du egunkariak bere portada nagusia. Beherago, 4:30 finala Navarra Arena jokatuko dela argitzen du egunkariak ere. Alboan, Osasunak Madrilen bere hasiera ona aztertuko duela aipatzen du komunikabideak, baita Txepelarrak zinemira saria tonu aldarrikatzailean jaso duela azaltzen du ere. Alboko albistetan, Nafarroak eraikinen alokairuen prezioa mugatuko duela iragartzen du egunkariak. Espainiako bankuak ekonomiaren dezelerazioa barkatu ziurtatu duela nabarmentzen du ere. Bestalde, oliten traktore baten gidaria hil eginda kamioi batekin talka egin ondoren. Gainera, ziun jarraitzen duen iruindarraren 2 ustezko erasotzaile atxilotu dituztela aipatzen du ere. Bestetik, Britaniar Gorenak Johnsonen parlamentu itxiera ilegala dela ebatzi du. Azkenik,
Bernalen usteak Koldo Martinezi senaturako bidea ireki diola azaltzen du egunkariak. Gara egunkariko portada aztertuko dugu oraingoan, porrot judizial galanta Johnsoni hauteskundeak aurreratzea eskatu duelarik tituluarekin ireki du egunkariak bere azal nagusia. Alboko albistean, EAJak errenteriako zergen beherapena PSEek onartzea nahi du. 40 urte ondoren Frankok bere mausoleoa utziko duela nabarmentzen du Gara egunkariak, frankismoaren kontrako elkarteko kideen protestaren argazki batekin batera. Txepelara ekoizleari eginiko elkarrezketaren aurrerapena dakar portadak ere zinemira saria jaso baitu. Azkenik, epaileak Bilboko bortxaketa eta bahiketaren bi atxilotuak kartzelateratu dituela azpimarratzen du egunkariak. Berria egunkariaren azalarekin jarrituko dugu, Johnsoni gorenak bidea estutu diola eta gaur berriz ere parlamentua irekiko duela azaltzen du berriak bere titular nagusian. Zinemaldiari buruz, Oliver Laxe zinemagilearen hitzak ekarri dituzte azal nagusira. Alboko albistetan, berriz Bizkaiko aldundiak aldaketa fiskalari eutsi diola, baina PSE-rekin bilduko dela azaltzen du berriak. Gainera, urriaren 4ean hasiko da 4:30 txapelketa. Argazki nagusian, Bilbon 100 herritarrek gertatutako azken bortxaketa salatu egin dutela ageri da. Epaileak behin-behineko zigorra ezarri die bi atxilotuei. Azkenik, epaileek bermatu dute Franco erorien eranetik kentzeko gobernuaren asmoa. Euskal Herria Irratiko webgunearen azalarekin amaituko dugu, Imanol Salinas sindikalistak desobedientzia iragarri duela aipatzen du irratiak bere webguneko titular nagusian. Nafarroak ailokailuen prezioa mugatuko duela azpimarratzen du ere komunikabideak. Eta azkenik, herriberan gidari bat hil egin da, kamio batek eta traktore batek elkar jo ondoren. Orain, albisteen txanda da eta Etxauriko berriekin hasiko gara. Jakinarazi dutenez, Etxauri eta inguruko herri desberdinetan banaketa sarearen zerbitzu eta mantendimendu lanak direla eta elektrizitatea moztuko da igande honetan goizeko 8:00-etatik 8:40 eta eguerdiko ordubitatik 2:00 eta 4:00. Gainera, hauteskundeak konbokatu dira denak baten zuzendaritza batzordea osatzeko. Hautagaitzak aurkezteko epea zabalik da urriaren 4 arte eta hauteskundeak urriaren 13an egingo dira. Bestalde, udal jardueretan izen emateko epea zabalik da ostiralera arte. Ikastaroak urrian hasiko dira eta eskaintza zabala aurki daiteke, haur zein helduentzat bai goizez eta bai arratsaldez. Ikastaroen artean, adibidez, Mindfulness ikastaroa, feminitate zirkuluak, antzerkia edo afro-brasildar dantza aurki daitezke. Informazio guztia Etxauriko udalaren webgunean aurki daiteke. Horretaz gain, iraila osoan zehar, euskarazko udalekuetan parte hartzeko diru laguntzen deialdia zabalik dago. Galarko zendeako albisteetara goaz orain. Euskara ikasteko A1 mailako klaseak eskainiko dira astearte eta ostegunetan urritik maiatzera. Kurtsoak zendeako udaletxearen eta Nafar Gobernuaren laguntzak jasoko ditu eta mintza taldeak ere eratuko dira. Interesa duen orok irrintzi euskaltegian eska dezake informazio gehiago. Horretaz gain, ekintza desberdinak hasiko dira urrian. Hala nola, irakurketa kluba astearte arratsaldetan, margoketa ikastaroak haur eta helduentzat, antzerki tailerrak, dantzak, sukaldaritza, argazkilaritza eta askoz gehiago. Gainera, urriaren 4ako Gloria Fuertesen omenez ekintzak antolatu dira arratsaldez, haurrentzat lehenengo eta helduentzat geroago. Bestalde, urriaren 20an Tuteran ospatuko den Nafarroa oinezerako autobusak aterako dituzte 5 eurotan, eta interesa duen orok urriaren 16 arte erositzazke tiketak. Eguesibarrera joango gara orain. Aste honetan, kirolaren astea ospatzen ari da. Astelenean hasi ziren ekintza desberdinak egiten, kirolaren praktika bultzatzeko asmoz herritar guztien artean. Ostiral goizean, 75 urtetik gorakoentzat paseo bat antolatu da 11-arekin. Arratsaldean, 6etan, dantza eta zumba eskainiko dira kalean nahi duenak parte har dezan. Bukatzeko, larunbatean, bizikletaren erabilera sustatzeko eguna ospatuko da.
Goizeko 10etan Eguesibarko txirrindularitza taldearen eskutik bizikleta tailer bat egongo da. Gero 11etan bizikleta martxa bat egingo da Sarrigurenen eta amaitzeko puzgarriak egongo dira haurrentzat eguerdiko ordu 2 arte. Igande honetan baita ere, irailaren 29an, ondarearen jardunaldiak ospatuko dira erremontearen artea goraipatuz. Publiko guztiarentzako ekintzak egongo dira. Bailararen ondare inmateriala erakustea da helburua. Pilota joko honek izan zuen garrantzia gogoratuz eta aintzinako joku tradizionalekin gozatuz. Nafarroako erremonte txapelketako semifinaletako partida bat jokatuko da. Eta horretaz gain, Olazeko polikiroldegira hurbiltzen den orok, profesionalen laguntzaz, kirol hau praktikatu dezake. Goizeko 11etan hasiko dira ekimenak. Bestalde, larunblai antolatzen hasi dira. Larunbat arratsaldeetan, gazteen euskararen erabilera sustatzeko ongi pasatzen duten bitartean. 8 eta 12 urteko aurrei dago zuzendua, eta 2 astean behin egingo da urriaren 19tik aurrera. Sarrigurenen izango da, eta izen emateak topagunean egin behar dira ostirala baina lehen. Horretaz gain, berdintasunerako eskolarako izen emate epea zabalik da urriaren 17 arte. Izen ematea doainekoa da eta kurtsoak iraun bitartean haurtzaindegi zerbitzua eskainiko da. Informazio guztia udalaren webgunean aurki daiteke. Iruñako albisteetara pasako gara orain. Iruñerriko mankomunitateak hezkuntza eskaintzan 50 ekintza baina gehiago antolatu ditu. Ingurumen hezkuntzaren inguruan, mankomunitateak duen programak ekintza desberdinak eskaintzen ditu ura, garraioa, hondakinak eta ibai parkeen inguruan. Ingurumenarekin lotuta ere, Txantreako Maria Auxiliadora korridore jasangarria 2020 urtean erabilgarri egon dadin lanean ari dira. Urte bukaera baino lehen, obrekin hastea da udaletxearen asmoa. Bizikletaz auzoa gurutzatzea ahalbidetzen duen ardatza izango da. Zonalde peatonalak sortuz, espazio publikoa hobetuz eta auzoa bizi berrituz. Trafikoa eta aparkatutako kotxe kopurua murriztuz. Bestalde, Zigudosa kontseilariak Nafarroako Unibertsitateko beken sisteman aldaketak ezarriko dituela jakinarazi du. Juan Cruz Zigudosak azaldu duenez, aurten unibertsitate bekak mantentzea eta etorkizunera begira hobekuntzak garatzea prioritate bezala landuko du. Horretaz gain, hirigintza gerentziak Iruñeko etorbidearen ondoko urbanizazio lanen lehen faserako oniritzea aztertuko du. Lanen bigarren fasea hasi da eta horretan gaur egun Iruñeko etorbidearen paraleloan dagoen pasealekua luzatuko da. Gaur zerua lainotsu edo oso lainetsu lehenbiziko partean, arratsalde gauean zerua tarteka lainotsu agertuko da erdi mailako lainoekin eta goi lainoekin. Noiz behinka euri txiki egingo du bereziki ekialdean. Egunaren erdiko ordutan atertu egingo du. Ipar-mendebaldeko haize ahul bizi ibiliko da bolada gogorrekin. Arratsalde gauean norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da. Temperatura nahiko jaitsiko da. Ostegun goizean lanbroa eta lainoa agertuko dira. Zerua laino gutxikin egongo da arratsaldean be lainoen tartekin. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, goizaldean hego osagaian nagusituko da eta egunaren bigarren partean ipar osagaia tarteka bizi xamar ibiliko da. Temperatura minimoak nahiko jaitsiko dira eta maximoak nahiko igoko dira. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin.
Gainera, uztaila eta abuztuan haurrendako animazio ere badago. Erratzun, Baztango bihotzean, Baztan kanpina. Beno, magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gure gaurko gonbidatuari paso emanen diogu esan bezala, Asier Larretxea idazlea daukagu gurekin eta bere azken liburu aurkeztera etorri da. Arratsaldeon, gure gaurko lehen gonbidatua Txuri Oio da, antropologian doktore da eta Udako Euskal Unibertsitatean egingo den ikastaro bati buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Txuri. Arratsaldeon, bai. Zer moduz? Ongi, ongi. Aurrekoan Palestinako zinemaldi jaialdiari buruz, gaurkoan ikastaro bati buruz, gelditu gabe zaude, ezta? Bai, bueno, jubilatuan nagoenez, orain gustuko lanetan aritzen naiz. Bueno, lehen ere gustukoak nituen, baina orain libreago, askeago, bai. Orduan denbora daukazugu hainbat gauza egiteko. Bai, eta entretenitzen naiz edo zein gauzakin. Orduan, gaurkoa, beste arlo bat. Osongi, kontegozu pixka bat, zertan datza konkretuki ikastaro hau? Bueno, Udako Unibertsitatea edo Udazkeneko Unibertsitatea izango litzake orain, bai, eta 20. mendeko estatu indarkeria politikoari buruz, eta hori gaurko gizartean edo jendartean nola jasotzen dugun memoria hori edo Euskal Herrian aztertzeko gai bat dugu. Kontegozu, zer landuko da zehazki ikastaro honetan, gai edo temarioa azalduko diguzu pixka bat? Bai, nahiko zabala da eta ez digu denbora askorik emango segurazki, egun bateko jardunaldia da, larun bat, urriaren 5ean, larun bata, goiz eta arratsalde. Goizean izango genuke teorikoa eta arratsaldean praktikoa edo txango bat, ibilaldi bat, hirian barna memoriari buruzko toki horiek aztertzeko, ezagutzeko, ezagutzen ditugu hemen bizi garenak, baina pixka bat behatzeko eta aztertzeko. Orduan goizaldean, markatu, zer egingo duzute teoria moduan? Bueno, edukiak izango dira, hasiko gara 36ko estatu kolpearekin, gerra zibila eta frankismoa pixka bat aztertuko dugu, bai. Horrekin batera, antropologia aldetik denez lana, esan behar da, antropologia eta historia nolapait lotuak daudela, baina desberdintzen direla ere, ez? Orduan, historiara jotzen dugu ezagutzeko aurrekoa, baina gaurkoa ulertzeko eta aztertzeko, bai? Eta antropologia gizakiaren arloa edo, baina kolektiboki, bai? Eta kolektiboki nola funtzionatzen dugun, zergatik funtzionatzen dugun, eta guk arlo kultural, soziokulturaletik edo egiten dugu, orduan ikusiko ditugu estrategia kulturala horiek, memoriari buruz, ze estrategia erabiltzen ditugun gure jendartean, bai? Eta edukiak, hori, esan dudan bezala, agesiko gara 36koarekin eta frankismoarekin, hor egon ziren estatu fasistaren sorrera eta mantentzea nolabait bortizkeriarekin, indarkeriarekin, eta horren ondorioak, bai, resistentziak baita ere, ez? Alde batetik fusilatuak, beste alde batetik resistentzia makiak eta beste mugimendu batzuk. Ondoren, joango gara, postfrankismo horretara, Franco hiltzean, apurketa edo iraultza bi horien arteko talka hori, ez? Eta 1978ko erregimena nola sendotu zen, nola indartu zen, eta nola gaur egun frankismoaren jarraipena horren eskuetan dagoen edo jarraitzen duen, ez? Orduan, ondorengo hori aztertuko dugu, postfrankismo hori, eta hor
indarkeria horik, estatu indarkeri horrek eta instituzioen indarkeriak utzi dituen ondorio larriak gure Nafarroan, bai? Eta hor aurreko ikasturtean egin genuen ikerketa lan bat Nafar gobernurako indarkeri instituzional horrek eman zituen hildako kasuen batzuen azterketa, Germán Rodríguez, Jose Luis Cano, Gladys del Estal eta Mikel Zabaltza zehazki. Orduan, pixka bat azalduko dugu ikastaro honetan, ikerlana horren aurkikuntzak edo zer aztertu dugun, esan dizuten bezala estrategia kulturala horiek aztertuz, lau kasu hauek eta gero baita ere beste estrategia, erresistentziarako estrategiak, intsumisioa bezala eta horrela. Osongi. Ikastaro honekin zer lortu nahi duzute zehatz-mehatz? Zein izango litzateke ikastaro honen helburu nagusia? Memoria historikoaren ikerketan edo antropologiak eta metodologi etnografikoak ekartzen dituen edo ekarpena horiek, gure jendartea ezagutzeko, ulertzeko eta aztertzeko. Hori izango litzake helburu orokorra eta zehazki, hori esan dizuten gaiakin loturik frankismoaren eta frankismo ondorengo indarkeria horiek eta estrategia kulturalak memoria hori guk mantentzeko, jasotzeko, memoria hori erabili dute alde batekoak edo bai bestekoak, orduan alde batekoak hor daukagu gure Iruñan erorien monumento hori, egon dira beste gauza batzuk, kaleen izenak, monumentuak eta bar, eta frankismo ondoren pixka bat hasi ginen indartzen edo beste estrategia batzuk beste aldetik, resistentzia horren aldetik edo beste aldetik, bai? Orduan, hor ikusiko ditugu ze estrategia erabili diren edo erabiltzen diren, adibidez, fusilatutakoen oroigarri kaleetan jarri diren plakatxo horiek, edo monumentuak, edo monolituak, edo hilarri edo estelak, edo ibiltzen diren beste estrategia batzuk, omenaldiak, edo abestiak, edo bideoak, edo hainbat eta hainbat estrategia kulturalak, bai? Ikastaro hau, zuk emango duzu beste bi kiderekin, ezta? Nortzuk dira beste bi kide hauek? Talde txiki bat gara, lera mugarik gabeko antropologoak, lehen unibertsitate publikoaren barruan geunden, gero nolapait kanporatu edo iskinan edo bazterrean gaude, hor justo, ez? Eta ikastaro hau euskeraz denez, euskaldunak garenak talde horretan egingo dugu. Bat da Kepa Fernández de la Rinoa, bestea Carlos Irujo eta bestea ni. Hiruen artean egingo dugu. Hiruren artean proposatutako ikastaro da honako hau edo unibertsitateak proposatu du eta zuek batu zarete ekimen honetara? Ez, guk proposatu genuen, egin genuen azterketa hori, Nafar gobernurako egin genuen ikerketa hori pixka bat gehiago zabaltzeko gure jendartean, gure Iruñan, Nafarroan, eta horregatik guk proposatu genuen eta onartu zuen Udako Euskal Unibertsitateak. Eta publikoa norentzat zuzenduta dago, edonorentzat edo ikastaroa ikasi nahi duen irakasleentzat edo edonork apuntatu daiteke ikastaronetara? Bai, edozein apuntatu daiteke, ez da eskatzen inongo titulorik eta inongo aurre prestakuntzarik, ez? Izan daiteke ikasleak, irakasleak, edozein memoriari buruz lantzen ari diran taldeetako jendeak, Iruñan baditugu edo Nafarroan baditugu talde asko, memoriari buruz lanean ari direnak, orduan, horiendako
ezarpena hori jaso duten familiendako, eta edozein erentzat. Izen emateko datak oraindik ere martxan dabil, osea, jendea oraindik ere apuntatu daiteke, irailaren 30 arte uste dut, ezta? Hori da, 15ean uste dut hasi zela eta 30 arte irekia dago. Prezio ezberdinak dira, segun eta langabezian edo ikaslea izan edo horrela, baina ez da garestia 30, 40 euro inguruan. Eta udako Euskal Unibertsitateko webgunean izen eman beharko dute interesatuek? Bai. Baina, ez badiote denborarik ematen, egun horretan ere izango da aukera. Tokia esango genuke, izango dela Errotxapean, Joakin Behuntza Mairuan, udako Euskal Unibertsitatearen egoitzan. Eta bi alde izango ditu, esan dudan bezala, goizean egingo dugu teorikoa, eta arratsaldean ibilaldia, hirian barna hasiko gara intsumisoen parketik, lehen espetxean zegoen toki horretatik, gero Ziudadelara joango gara fusilatuen plakaren bat edo badago, gero hirian barna dauden oztopo edo plakatxo, lurrean dauden plakatxo horiek joango gara behatzen, eta azkenik Jose Luis Cano eta Germán Rodríguezen oroigarriak daudenak gure hirian. Paseotxo luzea daukazute egiteko? Arratsalde politia ateratzen zaigun eta txangoa. Espero dugu, bai. Jendea animatzen ari da edo espero duzute jendea animatzea? Bai. Bialdu dugu, unibertsitateak berak bialdu du informazioa, atera du publizitatea, eta guk ere bai, eta ez dakit ziur zenbat jende dagoen apuntatua, baina nik uste izango dela jendea. Gai interesgarria da azken finean. Bai, eta asko lantzen ari garena Nafarroan eta beste toki batzuetan ere gaur egun, ez? Ez dakit, hemengoak ditugu, aztertzen ditugun kasu hauek, ez? Germán Rodríguez, beste talde batzuk ere historia aldetik asko landu dute, baina guk beste puntu bat erazte diogu antropologia aldetik, ez? Eta Jose Luis Canorena, azterketa politak izan dira, familiarekin, lagunekin, eta horrela orduan alde hori ikusiz, ez bakarrik alde politikoa, bezik soziala eta familiara. Eta, nahiz eta ikastaro hau egun osoa iraun, datorren aste hilabeteetan beste ikastaroren batean murgilduta egongo zara edo jarraikortasuna emango diozute gai honi, beste modu batetako aktibitateekin? Bai, gure taldeak, Lera antropologo taldeak, orain badugu beste proiektu bat eskuartean, eta dira beste 3 kasu instituzioen indarkeri horrekin hildakoak, dira Mikel Arregi, lakuntzakoa, Angel Berrueta, Donibanekoa, eta Naparra. Orain hasi gara horiek aztertzen, familiarekin, lagunekin, eta orduan, horren ondoren, emaitza horiek baita ere gustatuko litzaiguke zabaltzea, ez bakarrik Nafar gobernuari, baizik herriari ere, ez? Noski baietz. Txuri, ez dakit beste zeo zer komentatu nahiko zenuke, edo jendea igual animatu ikaste honetara apuntatzeko? Bai, polita izango da, parte hartzearekin ez bakarrik gure rollo teorikoa bota, baizik nolabait partizipatiboa izango da, eta txango horrekin gehiago, orduan animatu eta egun politia pasatuko dugula esan. Mi esker Txuri ikastoren buruz hitz egiteagatik eta espero dugu dena ondo joatea eta hurrengo ikerketa horietan ere ea emaitzak laster lortzen ditugun eta berriz ere etorri baldin baduzu ikerketa honi buruz hitz egiteko gomendatuta zaude. Alde batetik gai gogorrak dira, ez, tristeak, baina baita ere ez dakit ikusten dugu familiarengan eta lagunengan oso emaitza positiboak ematen dituela, ez? Hainbeste urtetan, 40 urtetan isildu diren gauzak, nolapait ateratzen dira kanpora eta ez dakit terapia moduan balio duen, baina
bai nolabait partekatzea besteekin eta errekonozimendu hori izatea bai jendartean, bai orain instituzioetan ere pixka bat, baleogarria da. Orduan, horrek ere, naiz gai gogorra izan, ekartzen du beste alde positibo polita hori. Halaxe da bai. Mi esker zuri eta beste bat arte. Zuri ere. Gaur gurean Olaia Ardanaz dugu, Zedernagara lurretik etorri da, eta autokontsumo energetikoari buruz hitz egingo digu. Arratsaldeon, Olaia? Arratsaldeon, Maite. Zer da autokontsumo energetikoa edo nola azalduko zenuke? Esan dezakegu autokontsumo energetikoa dela guk ekoizten dugun energia kontsumitzea. Horretan datza autokontsumo energetikoa. Askotan hitz egiten da, normalean lotzen dugu autokontsumoa ekoizpenen modu berriztagarriekin, orduan lotzen dugu edo energia fotovoltaiko edo energia eolikoarekin lotzen dugu autokontsumoa normalean. Eta gaur egun autokontsumo energetiko hori posible da hemen? Bai, apirilean egin ziren lege aldaketekin lotuta, erreztu egin da edo autokontsumoa. Lehen debekatuak zeuden gauza batzuk orain egin daitezkeelako eta positiboak izan dira aldaketa horiek eta orduan orain autokontsumoa egitea errezagoa da. Apirilean egin zuten lege hau, aldatu zuena energia berriztagarrien egoera edo? Bai, horrela esan diteke bai. Eta ze aldaketak suposatu zituen lege honek? Aldaketa asko egin ziren, igual handienak edo izan daitezke adibidez lehen autokontsumitzen, ekoizten genuenean energia etxean, bi aukera genituen, edo sarera botatzen genuen edo guk kontsumitzen genuen, autokontsumoa egiten genuen etxean. Ezin ziren bi aukera hauek edo nahastu. Orain egin dezakeguna da, ekoizten duguna autokontsumitzen dugu eta soberan baldin badugu zerbait, sarera bota dezakegu. Gainera, zerbait oraintzen digute, ez da asko, baina zerbait oraintzen digute sarera botatzen dugun energia horregatik. Gainera egin dezakeguna da, baimendu duten beste praktika bat da urruneko autokontsumoa. Guk izan dezakegu instalazioa etxetik edo kontsumo puntutik 500 metrora. Eta gainera egin dezakeguna da ere autokontsumo partekatua edo kolektiboa. Izan dezakegu instalazio bat eta kontsumo puntu ezberdinak. Hau oso positiboa da, adibidez, etxe edo multzo bat elkartzen badira eta guztion artean jar dezakete instalazio bat zelai batean 500 metrora eta guztion ekoizten den energia guztion artean banatu. Eta horrela ere hasierako inbertsioa guztion artean banatzen da eta ez da horren handia. Gainera, orain, guzkiarekiko zerga famatura ere kendu egin dute eta potentzia txikientzako 15 kilovatio baino txikiagoko potentziako instalazioetarako edo tramitazio administratiboak erreztu dituzte. Eta hori ere oso positiboa da, ze azkenean partikular batek egin behar baldin baditu tramitazio asko, igual atzera botatzen da horrelako instalazio bat jartzeko orduan. Eta esango zenuke hemen autokontsumoa indarra baduela, jendeak egiten du? Geroz eta gehiago egiten da, gu saiatzen ari gara informazioa eta gaur egungo egoera azaltzen, jendea ere animatzeko, eta uste dut ere interes handia dagoela, geroz eta gehiago, eta jendeak pentsatzen duguna, baina askoz gehiago dakiela. Eta egin ditugun hitzaldi batzuetan eta ikusi nuen jendeak asko dakiela eta interes handia duela gainera. Eta uste duzu garrantzitsua dela modelo honetara jotzea? Bai, uste dut baietz. Geroz eta
ez bakarrik ekonomikoki geroz eta errentagarriagoak direlako, baizik eta uste dut energia gutxiago edo energia ekoizteko dugun era edo ez delako jasangarria eta dugun modeloa edo aldatu egin behar delako. Eta horrelako praktikak positibak dira eta gainera energetikoki independentzia asko ematen digute enpresa edo komertzializadora handiekiko, orduan positiboa da hori. Gainera ingurumenarekiko onuragarriagoak dira bai. Eta Zedernagara lurretik antolatzen ari zarete orain hitzaldi batzuk, ez? Gai honi buruz? Hori da, Zedernagara lurren bitartez edo, ari gara deitzen dena Nafarroa zirkularra, bada proiektu bat eta, bueno, nola hitz egiten dugu dena, bueno, gauzak zirkularrak izan behar direla, baina horren barruan badago zati handi bada energetikoa eta horren inguruan hitzaldiak ari gara antolatzen, autokontsumoaren inguruan egin ditugu batzuk gutxi, oraindik 2 egin ditugu bakarrik, baina baditugu beste hainbat antolatuak eta antolatzen ari gara herri ezberdinetan, beti Zedernagara lurrekin Nafarroako iparraldeko eremuan antolatzen ari gara. Eta egin ditugunek erantzuna, hauetan erantzuna oso positiboa izan da, egia esan. Bai, jende asko joan izan da? Bai, jende asko eta gainera bai partikularrak, udalak, enpresa ezberdinak, sektore askotako jendea etorri da eta interesa handia dagoela ikusi izan dugu. Beraz, hitzaldi hauek mundu guztiarentzat dira? Bai, mundu guztiare, nahi duena izena eman dezake. Zedernagara lurreko toki erakundean edo egin dezake. Fisikoki ala internet? Fisikoki egin daiteke ere, edo bestela telefonoz deituz, hemen Iruñara edo herri bakoitzan duen lekuan edo, ere deitu dezake telefonoz, udaletara ere deitzen, antolatzen direnean normalean jartzen da kartel bat eta hor jartzen da nola apuntatu eta gainera ez da hor du behar. Orduan, eta azkenean nik animatzen du jendea joatera eta informatzera, ze informazioa beti positiboa da. Orduan... Eta hitzaldi hauen helburua zein da? Helburua da gehien bat, orain egin diren lege aldaketa hauetaz jendea informatzea, dagoen egoera eta nola egin dezaketen autokontsumoa, badago jendea etortzen nahi badu buruan zerbait, bere etxean edo industrialdean edo jartzeko, eta komentatzen du, galdetzen du, eta gainera askotan ez da bakarrik beste egunean egin genuen hitzaldian, egon ginen ordu erdiko hitzaldia eta ordu bateko galdera saioarekin. Orduan, azkenan askotan ikasten edo duzu gehiago jendeak galdetzen duenarekin, behitu honek ze ideia izan duen, igual nik ere egin dezaket. Orduan, uste dut oso positiboak direla horrelakoak, igual informatzeko eta ideia berriak jasotzeko. Eta esan duzu, hori, jende asko galderak egiten dituela, ez? Zein da gehien galdetzen dizueten gauza edo zeri buruz? Egia esan denetari galdetu zuten. Ez bakarrik pentsatzen dugu, eta gehien hitz egiten dena bada fotovoltaikoa, panel fotovoltaikoi buruz, ez? Baina bazegoen jendea galdetzen miniolikari buruz, turbinei buruz, ibai batean jartzeko turbinak, denetarik galdetu zuten. Eta egia esan, mota askotako galderak, ez dago bat errepikatzen dena gehien, edo, jendeak kuriositate, hori da, eta gaina ikusten da jendeak badakila, ze galderak denetarikoak dira, orduan jendea informatua dago eta badaki, eta baitu gogoak gehiago jakiteko. Eta orain, epe motzean non dituzue hitzaldiak? Hurrengo astean, Lekunberrin egongo gara eta hemendik 2 astera Leitzan. Eta 3 astera uste dut Larraunen. Gero ez dakit ja finkatua dauden, oraindik prestatzen, Agoitzen egongo gara,
eta, bueno, badaude herri pila, ez ditut guztia gogoratzen, eta batzuk gainera oraindik antolatzen ari dira, baina, bueno, badaude. Eta gainera, hala ere, webgunean, Zedernagara lurreko webgunean sartzen bada jendea edo, badago leku bakoitzean, osea, Nafarroako eremu bakoitzean dagoen pertsonaren telefonoan, non egoten da, astean behin edo bitan egoten da udalerri ezberdinetan, eta pertsona hori horrengana joateko edo telefonoz deitzeko animatzeko jendea, ere kontsulta doainik da, orduan dozein pertsona baldin badu buruan ezakit, hau jarrik dezaket edo ezakizet, deitu dezaket eta kontsultatu. Eta adibidez, Alemania bezalako herrialde batetan autokontsumo energetikoa oso indartsua da, ez? Bai. Eta zergatik hemen, eta uste duzu hemen iritsiko garela beste herrialdeen? Espero baietz, egia esan espero baietz. Orain arte gorabehera handiak egon dira autokontsumoaren inguruan, behin bultzatu egin zen, gero atzera joan ginen, orain berriz badirudi legaldaketa honekin aurrera pauso handi bat egin dela, eta espero aurrera jarraitzea, bidea aurrera doa, aurrera goaz autokontsumoarekin, eta iritsiko gara. Oraindik badaude Europako herrialde batzuk beste maila batean daudenak edo beste, eta bagoaz zarata, baina pixkanaka goaz. Espero gutxienez aurrera jarraitza. Badago lan egiteko, baina badirudi intentzioa dela positiboa eta aurrera goazela. Eta uste duzu jendeak beldurra duela agian bapatean legea aldatu eta berriz atzera joateaz? Bai, izan daiteke. Hori ere galdetu zigutenea legea aldatu daitekeen, bai, aldatu daiteke hori azkenean ez dago gure esku eta bai, aldatu daiteke, baina espero gutxienez orain norbait animatzen bada eta jartzen badu instalazio partekatu bat edo hori ezin dizute gero atzera, osea, behin onartu dizutela eta jarri duzula, ezin dizute gero esan kendu. Igual, orain ematen baldizute diru laguntza bat, sarera botatzen duzun energiagatik, gero igual esango dizute ez dizugu diru laguntza hori gehiago emango. Baina, bueno, espero gutxienez aurrera egitea. Hor dago jarraitu behar dugu aurrera, espero. Eta hauetako instalazio bat ezartzeko, adibidez partikular batek, inbertsio handia egin behar da? Bueno, inbertsioa handia da, baina errentagarria ere. Orain gutxi gora bera, etxe baterako inbertsioa 5-8 urtetan amortizatzen da edo bueltatzen zaizu inbertsio. Eta hortik aurrera irabaziak dira. Energia azkenean ez duzu kontsumiteko eta gainera kontuan izan behar dugu elektrizitatearen prezioa goraka dijoa da. Orduan, teknologiare aurrera doa, orain dela 5 urte errentagarria ezena, teknologia oso garestia zelako, geroz eta merkeagoa da. Eta errentagarriak dira, 5-8 urtetan, bueltatzen zaizu hasierako inbertsio hori. Eta hitzaldi hauetaz gain, baduzue pentsatuta etorkizunera begira beste ekimenen bat? Printzipioz hitzaldeekin gaude, gainera hori, kontsulta partikularrak ere egin daitezke, eta, printzipioz horrekin gaude. Printzipioz informatu ez, eta gara ikusi nola joaten den? Nola dijoan gotza. Eta hori bukatzeko ezakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun edo zerbait falta izan den? Gehien bat jendea animatu parte hartzera eta hori, hitzaldietara joateko eta kontsultatzeko azkenean informazioa beti positiboa da, zenbat eta gehiago jakin, uste dut hobeagoa dela. Eta doainik ez, Zedernagara lurrera deitu? Zedernagara lurrera deitu, egunean telefono guztiak daude. Eta duten edozein zalantza? Hori da, bai. Kontsultatu dezakete? Bai, hori da. Mila esker, Olaia gurekin egoteagatik. Zuei, gonbidatzeagatik. Mila esker.
Beno, bezan da guztia gaurkoz, mila esker oregoteagatik. Orain, uharteko jaietan grabatutako irudiekin utziko zaituztegu, dantza ikuskizun batekin, Amaiur dantza taldea eta Ogiko dantzariekin. Beraz, mila esker eta bihar arte.